guk zurekin jolas ikasa enpresa sortu du, Izarraitz lanbide eskolan erdi mailako ziklo bat egin dugu, arotzeria eta antzari gintza. Bueno, gukin duena da, garai bateko jolasak, ba, egurrezko piezakin torretak eta itezien ba, nahi bazure ikuntzakin, edo bakoitze bururatzen zaiona, baina bai nahi genuna zan, inklusibok izatea, ez? Deno jolastu alizatea. Orduan, ba, ingenitu nebai pieze batzuk zulatu, soinu ez berdinak lortzeko ba, barruan gauza esartu, eta soinu ez berdinakin, ba, bueno, pixka bat jolasak idatzeko, ez? Eta gero koloriak, eta ba hoxe, inklusibo izateko, berez hori da garrantzitsuna. Gure hartan garbi galditu zanen ikustet izan zen, zurakin landu nahi genula ba, sortze genitu jolasak edo gauzak, ez? Eta gero ba, parkiak edo jolaslekuak ba, prestatuta egotea ba, jende ezberdinantzako, ez? Ba, bakuntza dauzkan posibilitatea den arabera, ba, prepatuta egotea. Bueno, ba, hasierako ideia izan zen pixkat, ba, ideiak aipatu duen bezala leheno, ba, zurakin lantzia eta sorkuntza, ba, sortzia. Ez? Ba, igual, danetatik gauza politien egual zuntzat hori izango zen, ez? Ba, egur pusketa bat hartu, da jolas bat sortzia, danantzat. Oka jokoa egin dugu bai, braile hizkuntzan egin dugu, eta ba, jendeak galdetzen zuen, horre azokan interesaute zegoen, kutzen ba, gauza berria zala edo ohikoa ez dana, ordune jendeak galdetzen zuen. Hasiera izaten zuten, ah, itxuentzako eta ez, danontzako. Bai. Danontzako jolaza. Hendei, iruditu zitzaidanan posto piloa zegoen. Ez, ba, maia, gogor bat abestian atzean, eta hogeitak metro tartizak. Da, jende asko, bizualki, ba, maian koloria danak grisa ziren. Eta guri esan pixkat, destakatzezunak jo zen, berdura na pixkat aurrera bai. Bai. Ola, bizta da, no? Ez, ikuste zuela hola biztazo baten da, ez da da nahi grisa, hor da kolore pixka edo ez da egitez, da horrek egin. Bai, bai, bai. Bueno, ba, kontu izan da, ba, bueno, irakasle aparte auki deula, eta horrek ba, albidetu dula, ba, guk, ba, inkluso premio irabaztea. Bere, beha ez baldin magenuk gainean eukiko, bialdu izkigun e-mail sorta guztiak inda, Drive, da, Canva, da, bestia, da, ez, ba, azkenean horrek ba, bultzatze du baita, da, orduan ba, bultzatzaile honen auki du, eta horrek egitazio premia. Eta baina, ba, behai dedikatzei dugu baina. Ba, metodologia ona. Ona, oso ona. Ba, azteko ba, metodologia ona. Eredu, ba. Erresa, gustora, eta goxo izan da. Bueno, nahi dugu batu de bai, gurekin batea egon diela Xavier, Irulegi eta Goran ere bai. Gaur ezin du hemen egon, baina behi bai eskerrak zati parte izan geha deno. Eta bueno, eta eskolara ere ez, ba, tailerria eta materiala usteko eta... Eta teknikai. Teknikai ere. Ba, baita ere baulako azokak ba, sortzeko. Ba, jendian gaitasuna aurre egin. Bide batez eskerrak eskolai berriro, eukiteun irakasle guztiei, lantaldiei, eta gurekin harremanetan jarraitu nahi baldin badezu, ba, sare sozialetan zurekin jolas, eta e-maila ba, jolaszurekin@gmail.com. Desiatzen gaude, saltzeko.